etorri do it yourself IoT-irekia ikastaroko beste bideo batera. Node MCU-ari buruzko bideo bildumarekin jarraituz, bideo honetan Arduino-idea konfiguratuko dugu Node MCU-a erabilia izateko. Bideo labur bat izango da, baina pausoak ondo jarraitzea beharrezkoa izango da aurrera jarraitu izateko. Adi! Bideo honetan jarraituko diren pausoak ESP8266-aren GitHub-eko errepositorian irakurri daitezke, baina denak batera egingo ditugu inor galdu ez dadin. Lehenik eta behin, Arduino-idea irekiko dugu, aurreko bideoetan ikusi genuen bezala. Programa instalatu besterik ez badugu egin, IDEA garapen plaka batzuekin lan egiteko prestatuta dago, bereziki Arduinok merkatura atera dituen plakekin. Erabili ditzakegun plakak, herramientas plaka atalean ikusi daitezke, eta zerrenda banan-banan aztertzen badugu, Node MCU hitza ez dela agertzen egiaztatu dezakegu. Hau konpontzeko, preferentzias menura joan behar gara, Archivo preferentzias botoia erabiliz. Azaltzen diren aukera guztien artean, guri gestor de URLs adicionales de tarjetas izenekoa interesatzen zaigu, eta bertan, eskuinean duen laukitxurian, URL hau erantxiko dugu. URL-a bideoren deskribapenean duzu, lasai. Testua jarri ondoren, OK botoia sakatu aldaketa gordetzeko. Baina oraindik ez dugu bukatu, herramientas plaka atalera bueltatzean, dena berdin jarraitzen duela ikusi baitaiteke. Node MCU-a menu honetan azaltzeko, gestor de tarjetasen sartu behar gara. Leio berri honetan, Node MCU hitza idatzi ezkero, ESP8266 by ESP8266 Community izeneko erantzun bat azaltzen zaigu. Liburutegi honi esker, Arduinoko esketxak gure plakarako konpilatu eta igoko dira. Bideo hau grabatzerako garaian, liburutegia 2.lau.bat bertsioan dago, baina bertsio berri bat baldin badago, instalatu azkenekoa. Instalazioa burutzeko, instal botoiari emango diogu, eta bukatu arte itxarongo dugu. Zuen internet abiaduraren arabera denbora gehiago edo gutxiago kostatuko zaio, baina orokorrean minutu bat edo bi baina ez dira izango. Bukatzean, lehen aztertu dugun zerrenda luzeagoa dela nabaritzen da, ESP8266 txipa erabiltzen duten plaka asko gehitu baitira. Amaitzeko, gure plakari dagokion eredua aukeratuko dugu, hau da, Node MCU 1.0a. 0.9a ez, 1.0a, kontuz. Herramientas botoiean berriro klik egiten badugu, parametro berriak azaldu direla antzeman dezakegu, baina parametro hauek dauden bezala utzi behar ditugu. Balio lehenetsiak zuzenak dira. Eta honekin amaitutzat eman dezakegu Arduino-idearen konfigurazioa. Hemendik aurrera, programa irekitzen duzuen bakoitzean, Arduino-idea prest egongo da Node MCU-arekin lan egiteko. Arazoren bat izan baduzue, badakizue non gauden. Hurrengora arte!